Gaurkoan Gasteizera hurbildu gara. Bertan, Aitziber Porrasekin hitzordua egin dugu. Izan ere, Gaztediko jokalariak bere agendan leku bat egin dugu gure galderei erantzuteko. Gaurko protagonista entrenatzen harrapatu dugu Nerea bere taldekidearekin. Aitziberrek luzaketak egiten dituen bitartean, entzun dezagun zer kontatzen digun berari buruz Nereak. Pues Aitziber la verdad que es una jugadora con muchísima experiencia en el campo y aporta pues tanto la experiencia como tranquilidad y también pues mucho carisma. Es una jugadora pues que la verdad que cuando está en el campo se le nota porque anima a todo el mundo para tirar para adelante y cuando no está pues se le echa mucho en falta. En el equipo somos todas casi una cuadrilla y tanto como compañera es más una amiga y bueno pues es muy divertida y también cuando estamos entrenando la verdad es que anima muchísimo a la gente y sobre todo a entrenar con intensidad y bueno pues para darle un toque más de una vueltica más a los entrenamientos. La verdad es que vamos imbatidas este año, es algo que nos ha pillado un poco por sorpresa entre comillas porque bueno, al final el Getxo siempre es un rival a batir y este año pues hemos conseguido batirle en casa. Korrika egiteaz gain, errugbiak indar eta potentzia ugari exigitzen ditu. Eta horiek lantzeko Aitziber egunero gimnasiora joaten da pisua altxatzeko ariketak burutzera. Arabarraren lana gero zelaian islatzen da. 11 urte daramatza errugbian eta Euskadiko eta Espainiako selekzioekin jokatu izan du nazioartean. Tira, utz dizaiogun bere ariketak bukatzen eta ea zer duen guri kontatzeko Aitziberrek. Aitziber Porras naiz, Gaztedi jolasten naiz 11 urte barru. Daramat 11 urte jolasten Gaztedin eta bigarren lerroa naiz. Eta, hori da, jolasten naiz, kirol hau gustatzen zaidalako pillo, beste kirol batzuk egin dut, baina rugbia da niretzako berezi. Taldearekin jolastu behar duzu, ez dago hori pertsona bakarra, beti egon behar zara jendearekin edo zure taldekiekin jolasten, laguntzen, dena pina bezala, eta horregatik gustatzen zait pillo. Baina nik normalean eskatzen dut nire buruari eta jendeari naiz. Eta ondo egon eta posik eta hori, beti posik jolastu behar dugu, baina arroa jolastu edo, exigentea naiz. Aurten aldatu dugu entrenamenduak, hori aixe berri bat izan da, eta uste dut ondo maldatu gara, eta gauza berriak ikasten ari gara, edo beste forma jolasteko, Gaztedi beti delanterarekin jolastu du, eta orain mugitzen ari gara baloia gehiago, eta hori nabaritzen da, ezta. Ailegatu zen Getxoren kontrapartidua, irabazi genuen, guraldi oso txarra egin zuen, guretzako izan zen hobeto, Getxorentzako txarragoa izan zen, ezta. Baina naiz eta nik hobeto jolastu genuen, naiz eta denbora edo eguraldia txarra izan, hobeto jolastu genuen, eta espero dut lan gehiago egin eta bueltan berriro irabazi. Inoiz ez dugu irabazi 2 partidua Getxoren kontra liga batean, orduan gure helburua da irabazi lehenengoak bukatu eta Kopa la Reina joan Euskal Selekzioarekin jolasten, Gaztediarekin, gero Euskal Selekzioarekin eta nazional selekzioan jolasten ari naiz. Orduan niri gustatzen zait ondo egotia ez da partiduetan. Orduan korrika atera behar dugu, pesak egin, gero daukagu ere beste entrenamendu bat de potentzia eta gauza horiek, pres egoteko eta, karo,
hori partiduak Inglaterraren kontra edo Frantziaren kontra, partidua eta dena gogorragoak dira eta ongi egon behar zara, ondo jolasteko. Eta entrenamenduak, niri prestatzen zait lagun bat, Angelina Masdeu du izena. Niretzako egon behar dela menos mamoneo federazioetan. Eskatzen dut entrenamendu gehiago eta konzentrazio gehiago. Ez dakit zer gertatzen da diruarekin. Nik ez dut ikusten konzentrazioak, entrenamenduak behar dugu elkarrekin, bai Euskadekin, bai nazional selekzioarekin. Entrenamendu gehiago, konzentrazio gehiago, elkarrekin lan egiteko, eta hori, zer esan nahi du hori, dirua emakumeentzako ere izan behar dela. Orduan, bueno, ez dakit zer egiten dute ekonomiarekin edo zer, nik ez dakit, baina errealitatea da guretzako, emakumeentzako, diru gutxi edo dago, eta eske iaia ez daukagu konzentraziorik, eta gero eskatzen dira resultadoak. Bueno, ematen dugu, porque tenemos ganas de jugar y de ganar, baina bueno. Kirolaz gain, Aitziberrek aisialdirako denbora ere hartu ohi du. Umeak ere oso gustoko ditu. Are gehiago, Aitziberrek umeekin egiten du lana. Eta alduenean, izebaren papera ere ederki asko bete ohi du. Gaurkoan, ikastolara joan da bere iloba Einauten bila. Horregatik, Maule bere zakurra hartu, eta hortxe abiatu dira biak, Einauten gana. Errugiaz gain, afizio asoko emakumea da Aitziber. Txakurrarekin ahal duen denbora gehien pasatzea gustatzen zaio. Parkera egunero joaten da, eta ahal duen guztietan mendira ere irteneren bat egitea gustoko du. Surfa ere ikasten ari omen da. Baina kasiko be hori guztia berak azaltzen badigu. Nire lana asko gustatzen zait. Gizarte hezkuntza ikasi nuen, eta daramat 10 urte lan egiten pisu batean umetxoekin. Sorte ona daukat, ni txandaka nabil lan egiten, orduan hori, rugbiarekin ezin dut egunero joan entrenamendu egitera, taldekiekin, normalean kanbioak edo egiten ditut. Orduan hori, nire lagunak kapote bat, ematen dit, eta gero Europearra edo hori denbora gehiago jolasteko oporrak hartzen dut. Nire familia da, lehenengo afizion, ezta? Nire aita oso urduri pintzen da partiduak ikusten, horregatik, berak normalean ez da etortzen, baina ama, nire anai arrebak etortzen dira, iaia beti, eta hori oso importantea da. Baina, ere surfa ikasten ari naiz egiten, eta, ni pentsatzen nuen handia naizenez ez zela posible, ezta? Baina, joan den urtean edo 2 urte daramat, hori, hondartza jaten eta saiatzen, momentuz, han ibiltzen naiz. Noizean behin altzatzen naiz eta hola eramaten dit. Eta hori da, gure txakurra denbora, denbora asko pasatzen naiz txakurrarekin gustatzen zaidalako, mendia joaten edo, eta herrira joan ere, familiekin, gustatzen zait pillo hor, lasai gaude, herri txiki batean hemen Araban, Osaetan du izena, eta hori da, udan hondartza eta surfa, eta hori da. Horrela, agortuko dugu Aitziber, lasai asko Maulekin paseatzen. Ea berak eta ekiposoak zorten duten aurtengo denboraldian. Eskerrik asko, eta ikusi arte, Aitziber.